Urtea gordin hasi dugu. Urtarrilaren 3an, arratsaldean gizon bat atxilotu zuten Barakaldon ama hil zuela egotzita. 2025ak uzten digun lehen erailketa matxista da. 2024a Euskal Herrian 6 erailketa matxistarekin amaitu genuen. Eta urte berria bide beretik hasi dugu. Nazkatuta, nekatuta eta haserre hasi dugu urtea. Lehenik eta behin, Euskal Herriko mugimendu feministatik gure babes eta elkartasun osoa adierazi nahi diegu senide, lagun eta gertukoei. Ez zaudete bakarrik. Jendartearen egitura patriarkala agerian uzten duen gertakari bat gehiago da hau. Jakin badakigu, erailketa matxistak indarkeria matxistaren eta estruktura heteropatriarkalaren ondorio izugarri eta lazgarrienak direla. Baina indarkeria matxistak 11 aurpegi ditu. Indarkeria matxista da emakumeon diru iturriak kontrolatzea. Indarkeria matxista da kaletik begiradarekin akosatzea. Indarkeria matxista da eraso bat salatzen dugun bakoitzeko gure hitza zalantzan jartzea. Indarkeria matxista da gizonen arteko aliantzak eraikitzen eta sostengatzen jarraitzea. Eta hartu beharreko ardurei erantzungor egitea. Eta indarkeria matxista dira, egunero pairatzen ditugun adibide gehiagoren zerrenda amaigabe bat zoritzarrez. Oraingo honetan, semea izan da 84 urteko ama erail duena. Emakumeak soilik emakume izateagatik erailtzen gaituzte. Eta errealitate gordin honi aurre egiteko urgentziazko mekanismoak behar ditugu, hemen eta orain. Egungo instituzioen pasibotasun eta jendartearen konplizitatearen ondorioz, urtez urte emakumeon aurkako erasoek ez dute etenik. Indarkeria matxistari aurre egiteko lehen mailako arazo sozial eta politikotzat hartua izan dadin eskatzen dugu. Egungo jarrera konplizeak alboratu eta bizigaren jendarte antolaketa sexistari aurre egiteko benetako neurriak behingoz har daitezela exigitzen dugu. Gure bizitzak daude jokoan. Honekin batera autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Bizitzaren aldeko apustu erradikala egiten dugu. Eta badakigu antolakuntza eta autodefentsa izango direla gure tresna eraginkorrenak. Gu ez gara isilduko. Erazorik ez, erantzunik gabe. Feministok erantzuteko prest gaude. Lotsa eta beldurra bandoz aldatzen hasi da. Eta antolatzen eta saretzen jarraituko dugu. Elkarrekin borrokan denak aski izan arte. Azkenik, dei egiten dugu Barakaldon naiz Euskal Herriko hainbat herri eta hiriburuetan egingo diren elkarretaratzeetan parte hartzeko. Adi mobilizazioei. Gora borroka feminista! Gora!